Kaixo, gaur gauzat komentatu nahiet. Azken garaietan nago oso zentratua proiektu batean, eta egia esan horrai naiz. Denbora gehiena hor pasatzen dut. Zen, saioak ordu erdikoa dira, baina saioen prestak ez da ordu erdikoa izaten. Podcast bat egiten nago, dala Gaizeko karnabalari buruz euskeraz. Jakin dezakezuen bezala, kanal honetan bertan hainbat bideo daude horri buruz, Gaizeko karnabalaren oso zalea naiz, eta baitare jakingo zuen Euskal komunitatearen parte ere sentitzen naizela, eta orduan nahi dut nire komunitateari aportatu niri gustatzen zaiten zerbaiten inguruan. Iruditzen zaitelako zaletasunez hitz egitea eta gustatzen zaigunez hitz egitea beharrezkoa dela. Eta iruditzen zait euskarazko internetek behar dula jendea berei turboflipatzen dion gauzez hitz egiten egotea. Orduan, nik tengo izuet karnabalari buruz, nahiz eta inorri zinporta. Nire helburu haundiena karnabalaren podcastarekin da eukitzen norbait, esaten, zaletu naiz karnabalera zure podcasta entzuten, edo esatea, pila gustatzen zain nire karnabala, ingo geha lagunak, hori da, nire pretentzio handiena hori da. Eta hortaz aparte ezagutzera ematea, baina ez dakit nik zenbat jenderen gana iritsi ahalko litzateken, edo iritsi beharko litzateken, edo iritsi daiteken. Orduan, ez nago horrek asko kezkatzen. Baina hori, iruditzen zait interesgarria dela, gustatzen zaigunaz komunitatea sortzea, saiatza komunitatea sortzen euskeraz, ez? Eta horretarako motivatu naiz, eta sortu ditut hainbat gauza. Telegram kanal bat, matxerreko koplazarrak ditzen dena, eta hori, deskripzioan edo profilean, segun zesare sozialetan ikusten dezuen, jarriko izuet, esteka batzeko nahi balin bazue. Kanal hau, berez, ez neukan pentsatua sortzea, baina pertsona batek karnabala gustatzen zaionak esantzian, eneko sortzen balin badezu difusio talde bat sartu nazu. Neri difusio taldeek pixkat bertigoa bezala ematen diate, zen neri ze gustatzen ondo erortzen zaiten jendeari inkomodatzea. Orduan esan nun, difusio talde bat baino beto, kanal bat sortuko. Zen kanalak daukan abantaila da, zu batzen zehala eta zu ateratzen zehala. Vale? Orduan nik idazten dut eta jasoko duen jendea da, une bakoitzean, informazio hori jaso nahi duen jendea. Orduan ni lasaiago sentitzen naiz horrekin. Zer gauza jarriko ditut hemen. Alde batetik jarriko ditut, gustatzen zaizkiten gauzei buruzko komentarioak. Probablemente urte guztian zehar, ez bakarrik karnabalean. Urte guztian zehar, edo igual ez dakit. Egun konkretu batean, pues igual esango gaur egun hona da, ez dakizte kopla entzuteko, 1989ko finala ordenetakoa. Vale? Olako zerbait. Ez latasko emango, baina urte guztian zehar, egongoa printzipioz, egongoia gauzak. Orduan, gustatzen zaizkiten gauzei buruzko iritziak. Klipak. Euskal Herrian edo inguruan dauden aktuazioak. Batzuk daudelako, tipo Santonian eta horrela, horeretan daude baitare aktuazioak, noiz hamein lasarten egon, dezakit berriz bueltatuko dian, leku ezberdinetan egon dira. Orduan, hoien inguruko informazioa. Eta podcastari buruzko informazio baitare, porque ulertzen dut, Euskaldunak baldin bazate, eta karnabala gustatzen bazaizu, pues nire podcastak interesatzeko, baldintzak dituztuela. Igual ez aizuela interesatzen, pues paso egiten dezuen mezu hortaz, eta jazta. Saio bakoitza jarrikoet, eta jazta, ez nahiz egunero esaten nahi entzun podcasta. Vale, orduan, ateratzen danean saioa jarrikoet, eta ja nahi dunak entzuten dut, nahi dunak ez entzuten. Vale, orduan hori izango da ideia. Gero, beste ez agertzen hemen, ez zergatik, igual mobilean bakarrikan dago,
baina WhatsAppen ere sortuet antzeko zerbait. Printzipioz klonak izango dira, osa esan nahi dut. Baten jartzetena printzipioz bestean ere jarrikoet. Baina agian ez. Nere guztak interesatzen bazaizkizue, nere tendentzia Telegramerantzakoa da gehiago, WhatsApperakoa baino. Orduan, desbalantzeatuta egoten bada, posiblemente Telegramen aldera egongoa desbalantzeatua. Orduan, bueno, abixatzen zaituztet, pues, jakiteko. Orduan, uzten balin badet zerbait erabiltzeaz, seguruenik izangoa WhatsApp. Eta jarraituko Telegramekin. Printzipioz, bietan jarriko berdina. Eta zergatik? Bueno, pues zergatia nahiko simplea. Irutzen zait, dagoela, bueno, esan den bezala, gustatzen zaitela, bale? Ez bazaitu gustatzen, akabo. Ino gustatzen zait. Aparte, irutzen zait, dagoela ez ezagutza ondia, edo dagoela ezagutza harina. Orduan, irutzen zait, interesgarria dela, mundu batera gerturatzeko, baina gainera irutzen zait, ez dagoela bestela proiekturik, karnavala zitza ingo duna, Euskal Klabean. Zer da Euskal Klabea? Joder, Euskal Klabea da. Euskaldun batek. Naiz eta Manuel José García Caparrós zein dan ez jakin. Uler dezakela edo sintonizatu dezakela ondo bere herriaren aldeko borrokarekin, sintoniza dezakela ondo beren hizkuntzaren edo hizkeraren aldeko defentsarekin. Irutzen zait, baudela gauza batzuk zintzutan oso ondo ematen duen. Eta irutzen zait horrek ematen dula aukera bat, beste modu batean hitz egiteko eta beste modu batean gerturatzeko. Eta hori da nire asmoa. Pixka bat, gerturatzea eta saiatzea izaten ahots hori gaur egun ez dagona edo ia ez deten ezagutzen. Porque, claro, hori beste goza da. Eta honekin batera, lehen esan deten bezala, hasieran esan deten bezala, gustatzen zaitena zitza egitea. Eta balio badio edo zeini, osea, berdin dit zeini, balio badio adibide bezala, berari gustatzen zaionaz, hitz egiteko, berari gustatzen zaionaz, gauzak egiten hasteko, perfecto. Hoi izango litzateke asuntua, básicamente. Ea erakargarria iruditzen zaizuen, eta ea interesgarri izan daitekela pentsatzen dezuen. Ni hemen ibiliko naiz, gauzak egiten. 19 kapitulo egin ditut podcastean, dauzkazuela, bueno, taldeetan joango naiz jartzen, baina Matxerriko koplazarrak bilatuta pues, agartuko zaizue, 19 kapitulo daude, batzuk tematikoak, azkenak, orain nola karnavala dagoen, karnavalari buruz, osea, astero kantatzen danari buruz hain naiz hitz egiten, eta baino orain artekoak tematikoak izan dira gehienak. Orduan, pues, gai bat hartu eta gai horri buruzko garai ezberdinetan kantatutako gauzak. Hartzen guri naiz, hoxea guztia. Ea interesgarria iruditzen zaizuen, eta ea zer esaten diazuen. Agur!